Egunon, emakumezkoen Euskal Kopako Final Fourren zozketa egitera goaz. Buenas, vamos a realizar el sorteo de la Final Four de la Copa Vasca Femenina. Sailkatutako taldeak, los clubes clasificados, Añorga, Athletic, Bilbao Artisarrak eta Poldarrak, lehenengo hirurak hirugarren mailakoak eta Poldarrak emakumeen Euskal Ligakoa, los 4 clubes que he indicado, 3 de tercera división femenina y el Poldarrak de Liga Vasca Femenina. Zozketa dakizuen bezala, puroa esango da, el sorteo será puro, eta lehenengo final aurrekoa bostetan esango da Tabiran, eta bigarren final aurrekoa 7 eta horretan Tabiran. Como ya sabéis, las semifinales se disputan en Tavira, sorteo puro, a las 5 la primera semifinal y a las 7:15 la segunda. Eta irabazlebiak finala jogadas dugulte igandean amabitan Tavira. Y los 2 vencedores jugarán la final el domingo a las 12 en Tavira. ¿Vale? Maiatzako eta bi, eta maiatzako eta lau. 22 de mayo, semifinales y 24 de mayo final. Bueno, pues zozketarik como digo, vamos a hacer el sorteo. Lehenengo final aurreko taldea, lehenengo bi taldeak jolastuko dute bostetan, bigarren bi taldeak 7 banatan. Entonces, equipo local de la primera semifinal, Bilbao Artisarrak. Lehenengo final aurreko kanpoko taldea, Athletic Club. Athletic. Beraz, lehenengo final aurrekoa Bilbao Artisarrak Athletic bostetan, eta bigarrena 7 eta ordenetan, Añorga Kirol Elkartea, eta bigarren taldea Poldarrak. Beraz, emakumezkoen Euskal Kopako final aurrekoak, las semifinales de la Copa Vasca Femenina, Bilbao Artisarrak Athletic Club, lehenengo final aurrekoa, eta Añorga Poldarrak bigarren final aurrekoa. ¿Vale? Beraz, primera semifinal Bilbao Artisarrak Athletic Club y segunda semifinal Añorga Poldarrak. Irabazten duten bi taldeak, finala igandean amaitan, los 2 vencedores, final a las 12 el domingo. ¿Vale? Eskerrik asko.